Kaixo lagunak, badakizu zenbat gauza egin ditugun ikasturte honetan eskolan? Goazen ikustera. Eskolara bueltatu ginenean, 3 urteko gela berrira joan ginen. Eta udako oporretako argazkiak ekarri genituen. Basoko animaliak landu genituen. Non bizi diren, zer jaten duten, nolakoak diren, gauza asko ikasi ditugu. 2 margarita handi egin genituen, denon artean, Ai Margarita abestia dantzatzeko Euskararen egunean. Olentzerori ator-ator abestia kantatu genio, eta etxeko arbolan eskaegitzako Gabonetako apaingarri poli-politak egin genituen. Gelan erraldoi bat egitea pentsatu genuen inauterietarako. Eta zenbat lan egin genuen erraldoia egiteko ezta? Gero inauterietan erraldoia eta buru handien ikuskizuna prestatu genuen. Gero koronabirusa etorri zan eta esan ziguten danok etxean geratzeko, ez gaixotzeko. Jon, ze ondo pasatu duzun jolasten etxean, ezta? Lier, zenbat eta zenbat jolastu duzu etxean, asko, ezta? Superondo pasatu duzu. Araitz, zelako arbola poli-politak egin dituzun. Ze pozik. Laia, zenbat marrazki polit egin dituzun. Artista bat zara. Keltze, zelako marrazki polita zetarrena, eta zelako pianista daukagun hemen, oso ondo. Urki, zelako arbola superpolitak egin dituzun, eta ze ondo pilatzen dituzun intsektuak luparekin. Ziratz, zelako txiribuelta politak ematen dituzun. Txapeldun, zua, zelako lore dotoreak egin dituzun makarroiekin. Superpolitak dira. Martin, ze ondo egiten duzun yoga. Oso ondo, txapeldun. Haizea, zelako eskalatzaile trebea. Eta zenbat animalitxo ikusi dituzun. Galder, ze ondo ikasi duzun bizikletan ibiltzen. Txapeldun. Ager, ze ondo pasatu duzun putzuetan plisti-plasta egiten. Izei, zelako talo gozoak prestatu dituzun. Nik ere jan nahi dut bat, Ui, ze hotza dagoen errekako ura, ezta? Zeiane, ze ondo patinatzen duzun. Artista. Lier, tipitapa, korrika. Zelako baskari gozoa prestatu duzun. Arriet, ze ondo atera dituzun babak. Eta zenbat jolas polit egin dituzun. Ederto pasatu duzu. Luka, zelako kotxe polita daukazun. Eta ze ondo zaintzen dituzun aititeren animaliak. Azara, ze politak zure intsektuak, eta ze ondo zaintzen dituzun landaretxoak. Alaitz, zenbat jolas, eta ze ondo pasatu duzun, ezta? Peio, ze ondo bero egiten duenean uretan fresko, ezta?
Eta ze ondo ikasi duzun mailua erabiltzen? Zelako maskota polita duzun, Garat. Ederto pasatu oporretan eta hurrengo ikasturtera arte. Eskolan ikusiko gara berriro. Agur!